Gaurkoan Lezora etorri gara, herriko hainbat esparru berritu eta eraldatu dituzte Lezoko parkeen sarea hobetzeko asmoz eta era horretara aurren garapenerako. Legegintzaldi hasieran konturatuta geunden, parkeen egorari buelta bat emateko beharra bazegoela eta pixka bat kezka hortatik abiatuta prozesu bat martxan jartzea erabaki genuen. Iritikat aholkularitza zerbitzuarekin aritu ginen lanean eta osatu genuen talde motoren moduko bat, guraso taldeekin eta Lezoko Txikiak elkartearekin prozesu hori gidatuko zena. Eta iritikaten bidez lortu genuen ikasleengana ere heltzea eta agintxiko genuen eta ekarpenak jasotzea, beren metodologia bereziekin eta joglasen bidez edo jasotzea ekarpen horiek Lezoko parkeen inguruko ekarpenak eta eraldaketa prozesu horri buruzko iritziak jasotzeko. Ikusi genuen Lezon parke asko dagoela, 21 parke zenbatu genituen, baziren batzuk aur parkea, baina baziren isilaldirako beste espazio batzuk. Eta ikusi genuen, 21 parke baziren ere, bazegoela neko homogeneidade, aur parkeetan batez ere oso antzekoak zirela guztiak, esaten genuen partxiz ereduak zirela gehienak, eta bizkat ikusten genuen homogeneitasun horri beste buelta bat emarko niokeela, eta nolabait pentsatu genuen Lezoko parke sistemaren ikuspegi oso batetik egitea ekarpen hori, 21 horiek aintzat hartuta, egin zen hautaketa prozesu bat eta 6 parke zehatzetan esku hartzeko planteamendu bat osatu zuen batzorde horrek, jasotako ekarpen guztiekin, eta pixkat planteatu zena zen azkenean parke sistemak ere erantzutea Lezoko errealitatea. Azkenean aurrentzako garapenerako espazio batzuk badira, baina badira horien zaintzaileentzako ere harremanetarako espazio batzuk, eta badira ere auzoen bizitzari eta egunerokotasunari ekarpena egiten dioten espazio batzuk. Ikusi genuen, auzo desberdinetan esku hartzea interesgarri izan zitekeela, auzo desberdin horiei parke eredu desberdinak eskaintzea, eta horrela herritarrak ere bultzatzea, segun ze parke eredu nahi duten, batera edo bestera joatea, eta horrela beren aukeran erabera ere ukitzea jolas eremu diferenteak, eta auzoei ere herritarrak joateko aitzaki hori ere eskaintza, eta bizitasun hori eskaintza ere auzoari ere. Maider Etxebeste naiz, Pasaia Lezorizeoko errota taldeko ordezkaria, guraso taldeko ordezkaria. Eta pixka bat hemendik aipatu nahi genuen guretzako parkeen eraberritze prozesu honek erabateko garrantzia izan duela. Guk parkeak ulertzen ditugu herriko gune garrantzitsu bezala. Guretzat parkeetan azkenean komunidadea egiten dugu. Parketan adintarte desberdinetako aurrak ikusten ditugu elkarrekin jolasean, ikastetxe desberdinetako aurrak elkarrekin jolasean, auzo desberdinetako aurrak elkarrekin jolasean, eta azkenean hor sortzen dena da guretzako sare bat, aukera bat ere, harreman berriak egiteko, dauden harremanak ere sendotzeko, ze parke askotatik sortu dira menditxangoak edo hainbat proiektu ere herriarentzako. Orduan, guretzako parke bat bizirik mantentzea, herria bizirik mantentzea izango litzake, ez? Mugimendu honen oinarria Lezoko Txikiek egin zuten prozesu bat izan zen. Orduan, horrei jarraituta, gero hainbat familiere elkartu ginen, baina beraiek atzetik indar handia egin zuten udalari eskakizun hau eginez eta insistituz, eta persistentzia horretan, udala bere gain hartu zuen ardura hori, eta oso pozik gaude jaso dugun emaitzarekin eta eskertuak. Deien Ziganda naiz, Lezorri Eskolako Hezikuntza Guraso Elkarteko ordezkaria naiz. Guretzat familientzat gure ikuspuntutik oso garrantzitsua da parkeen eraldaketa. Gehien bat, denbora asko egoten gara hemen eta beharrak oso zehaztua genituen eta gehien bat aurren garapenerako oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Bai beraien autonomiantzako, mugimendua, imaginazioa, harremanak sendotzeko, eta hasieratik hor jarri genuen guk fokoa. Parkeak eraldatu behar zirela, berritu edo berriak sortu, hau bezala, eta behin martxa hartuta aurrentzat ahalik eta erakargarrien eta irisgarrien ere bai izatea.
Leheno aipatu dudan prozesua emankorra izan zen, eta aurrera begirako hainbat urtetarako egitasmoa definitu zen 6 bat parkeren eskuhartzearen bueltan, eta prozesu hori gero joan da garatzen eta horren jarraipena eman dio Lezon ondotik eratu den hezkuntza foroak. Beraz, hezkuntza foroak definitu zen pixka bat ze parketan nahiko genuken eskuhartzean hasi, eta horren emaitza izan da gaur ikusi ditugun bi parkeak, batetik Altamirako parkea eta bestetik Pizkaiko parke hau. Eta udalan aldetikan hartu genuen konpromiso bat, izan zen urtero gutxi asko 41.000 euro gordetzea aurrekontuetan parken eraldaketarako. 40.000 euro horiek hasieran atzeratzen joan zen ez prozesua, lehen urtean 80 bihurtu ziren, atzerapen horren ondorioz erabaki genuen handitzea partida hori, eta horren ondorioz bi parke hauetako eraldaketa prozesuak gauzatu ahal izan ditugu. Ondotikan aurreikusi dago beste parke batzuetan esku hartzea, aurtengoan Tirolina parkean esku hartzea erabaki zen, eta gero jakin ere Altamira parkeko anfiteatroaren bueltan ere konponketa lanetan gabiltzala, eta gero Zubitxo Horrekaren bueltako parkean ere dator urtearen hasieran ere esku hartzea eta eraldaketa prozesu bat ere abiatzea aurreikusita dago. Orduan, egia da gauza asko dagoela egiteko, baina espero dugu pixkanaka Lezoko aurrentzako ere eremu atsegina eta bizigarria izatea.